Agurterdi guztioi arratsaldeko 6ak izateko 4 minutu besterik ez. Otsaiak 10 ditu eta 15 partida Eurokopan jokatu eta gero 16. honek final kutsu izugarria du bai Banbit Bandibarma baita Dominion Bilbao Basketentzat. Biak ala biak Turkian partida erabakigarriana jokatzeko prest dira, dagoeneko bi taldeak kantxan eta bilbotarren gainean esan beharra dago, partidua benetan garrantzia handikoa denez, buruz ondo egon nahi dute hasieratik Sitorenek, izan ere normalean ez dira oso goiz kantxaratzen, aldagelan egoten dira hizketan entrenatzailerekin joklariak, eta gaur aldiz partida hasteko 17-18 minutu faltan, beltzezkoak ez zeuden kantxan. Joxan Aldalur, errastion. Arratsaldeon, iturriko, teko zutelu guzti. Partida handia ikusiko dugulakoan, ea txampona Bilbotarren aldera erortzen den, baina genion bezala partida dukan garrantzia jakitun, Dominion Bilbao Basketek dena ondo zaindu nahi izan du, bidai luzea egin eta gero. Eta horren adibidea da, hain berandu kantxara egiten izana berotzarik eta bak egiteko. Bai, badirudi ez, nahiko garbi daukatela zer egin berruten gaur, ez? Normalean gaineaz ikusitan olako ibilbidea daraman, ez? Aurten Eurokaponetan etxetikan kanpo, pentsatzen dugu bide berdinetikan emango zuela Sito Alonsok prestakuntza eta, bueno, konzentrazio hutsean ikusten ditugu, ez? Beroketak egiten eta espero dezagun, ez? Ondo kantxaratzea hasieratik. Duela bi aste, bere eskuetan ez zukan sailkapena Dominion Bilbao Basketek. Gorabeherak izan ditu dudarik gabe ligaska laburrenetan, orain berriz, irabazi ezkero sailkatu egingo da. Galdu ezkero, bukatu egingo zaio denboraldia, Banbiten gainean beste horren beste. Etxetik kanpora Bilbotarrak galdu gabe daude, eta Banbitek etxean bi partida galdu ditu dagoeneko. Errezeloarekin hartuko du dudarik gabe partidu hau, kantxa ikusten ari gara ze txikia den, zarata badago, 3.000 lagun besterik ez. Hau da, osagarri guztiekin, ze itxura hartzen diozu partidari? Ikusita nola eraman duen denboraldi guztia Sito Alonsoren taldeak badirudi, ez? Badirudi gaur ere nahiko zuzen joango dela. Aukerak ikusten dizkiot, eta nire ikusten digan kontuan daukaz zer gertatu zen Bilbon. Bilbon ia eskuartzen zutan garaipena oso ondo eraman zuen partida ia ezkaraino, eta hande erakada nabarmena egin zuen taldea fizikaldetik, eta hori hartzen badu, ikastar moduan ikuste eta aukerak izango ditu. Azkeneko aginduak ematen ari da honeko Sito Alonso, egia esan etxetik kanpora daraman bidea kontuan hartuta deno baikor gara, zergatik ez 8-8 garaipen eta horrekin batera txartela eskuratu hurrengo faserako, izan ere Eurokap honetako final 8renak jokoan dira Bandirman, hain zuzen ere Turkiako iparre ekialdean dagoen Marmara itsasertzeko hiria dugu hau, ez da oso handia, 140.000 bizilagun ditu, baina bertara hurbiltzeko kanpotar guztia daukaten komeriak handiak dira eta horren jakitun da atzodanik Dominion Bilbao Basket. Bostek honetan ikusten ari gara dagoeneko aldaketa bat Ernaken aldetik eta da Getxin ipiniko duela egal pivot modu horretan, harinagoa delako, eta ere berez pixu gehiagoko taldea du Banbitek eta etxean arma hori erabili egingo du, areta gehiago Dominion Bilbao Basketek aspalditik faltan duela Begic eta hau azpirako esan nahi de, Josean? Bai, hor zailtasun batzuk baditu, Sito Alonsok, baina kontuan izan berre guztia ondo ari da jokatzen Begic, eta hemen albiztea da berriz ere Borta mendia hor dagoela? Mendia bosteko egotea, lan gogor hori egiteko hasieratikan eta minutuak irabazi ditu, Eurokap aurten. Bai, ardura eman dio Sito Alonsok, kontrarioaren joklari nagusia zaintzerakoan hori lortu du eta bestela Sabanovitxi galdetu besterik ez dago eta gaur berriz gizon hau zaindu beharko du behar bada, alegia Dominic Johnson, jaurtitzaia. Hori izan berren, nahiko garbi dauka Sito Alonsok ze jokalariak agortu, hasieratikan Johnson eta Moerman dira jokalari odorenak eta antolatzak ere bai, Foston, baina badirudi nahiko ondo ezagutzen duen taldea dela eta espero ezagun ondo egokitzea partidaren hasieran. Jauzia Bogrisek eta Bitmarrek egin dute eta lehenengo baloia Banbitek izango du, 34 minutu batez beste ematen ari da Fortson kantxan, dudari gabe, Janak, Raul Lopezek eta usteet ere Borik lana izango dutela Fortson zaintzen. Hortikan dudari gabe, iturri bat agortu behar dutelako beltzezkoek. Lurrean eserita Bitmar, lehenengo orasoan, baloia ona da Borisentzat, horreztu aukera ondiri ikusi aurrera jarraitzeko eta ondo egin du berriz ere jokaldi hasieratik
bideratzen, horra Greziarra, Mozketa Jana, kanpora dudak izan ditu hor, ze ezekien Mozketa indione gizonari pasea eman edo kanpoan zain zegoen bertansi, konturatu denerako pasea berandu. Bai, hor Borja Mendia funda zuzenean bloke zuzen bat prestatzea, Munbruentzat baziru dien zela jokaldia, eta hor nahastu egin dira, ez? Tartea bialdu du baloia, hala ere, bueno, lehenengo jokaldia izan da, eta ez dut uste. Ez askorik esan nahi dut. Bertan ze nahikoa lan dauka Mormanekin oraingoz, ze puskak entzen dio Mormanek, eta Borja Mendiak eta Bertansek uste uztartu beharko dutela lan hori, ze komunikazio aldetik izan beharko dute komunikaziona, Morman badakigu zer egiteko gai den eta Fortxonek ez, errebotea kargatu du Bidmarrek, horre erne ibili bat dute gaur beltzezkoek, taula azpian ez dago Begitz eta arazer egin duen Bidmarrek, etxea ondo ezagutzen du, lehenengo urtea duen arren banbiten, laugarren taldea du Turkiako ligan, eta jokalari esloveniarra zintilikatu egin da, lehendabiziko 2 puntuak sartzeko. Bertans, normalean etxetik kanpora partidak ondo azten ditu, eta gizen giratu da Munbru lurrean, ez bai? Falta eskatzen ari da Dominioneko kapitaina, jokaldia beste aldean zen, errepikaldian ikusten dugun segertatu den zehatmeat, kolpe hori, eman duen leku hortan Fortxonek, zigortu beharrekoa zen, Bai, nik uste dut epaileek ez dutela ez ikusi horregatik, ez? Arribaren aurpegia erakusten du Zito Alonso. Bai, hori kirolgabetasun falta zen. Hain Fortxon Iribarrez hor Janarekin, konturen bat izan altzen joaneko partidan. Auskalo. Dieta hau, txaurretik da, Turkiako taldea, Jana, Bidmar irten da, ea horre ikusten duen zuloa bai, Bobrisekin bat egin, oso urrutitik Bobrisek, beraz ez, eta Mormanek itxidu aldaratze hori errebotea, Morman besteak beste, Turkiako ligan aurrean da errebote arloan eta Eurocup honetan bigarren errebotatzaile nagusia dugu. Johnson, Fortxon iutzi, pantai hori irabile nahian, Alabamakoak aurrera jarraitu, bakar-bakarri jaurti, laugarren puntua. Hau ez da hasiera honena, Ez, lehenengo erasoaldian ere ikusi dugu, zabaltza batzuk izan dutela taldea, baina, pentsatzen dugu, pizkanaka egotituko dela, eta jarriko dela, lehenengo bi erasoaldiak nahiko txarrak izan direla. Kantxa txikia da eta kamara dagoen lekutik ematen du txikiagoa dela oraindik. Nabaritzen da bai, oso vertikal ikusten ditugu. Munbru kanpotik, irukoa zen, ez, errebotea berriz ere Mormanek itxi du, eta berriro lasa jokatzeko aukera du Fortxonek. Jana gainean eta falta Janarena. Borjaren laguntza etorri da, baina lehenago indu falta Janak. Hemen esan dugun bezala, partiduaren kudeaketa gizon honengatik etor daiteke eta hartara Fortxon zaindu behar ezinbestean, Bai, hemen Bilbon nahiko ondo, zaindu zen eta... Bai, baina gero esnatu zen bukera aldera, hori izan zen arazoa. Bai, hori izan zen problema, horregatik nahiko ondo bestela. Lekutik kanpora dago Zito. Fortxon, presa hondirik ez dauka Banbitek, markagailua alde bai dauka. Norman, Borja Mendiaren lana bere gainean, Bidmar, eta hor, Bogrisek bazpa ez du luzatu besoaz salduta zegoen, baina Bidmarrek ez du gakorretan asmatu zorionez. Lehendabiziko puntuak sartzen dituen behingoz, talde euskaldunak. Zan ere 3. minutura bidean, utxean da horrendikan Dominionen markagailua. Ea, bakarri dago Munbru, pasio hona da, jaurtiketa ere hona zen, errebotea ezin jaso Bogrisek, eta etxetik kanpora esaten ari ditzen orain arteko partiduetan, lana ondo hasi duela eta bereziki kanpotik asmatuta Dominion Bilbao Basketek, baina gehiago kostatzen ari zaio gaur, partiduak garrantzia handia bai dauka besteak beste. Mendia, baloia galtzekotan, Johnson, ertzean ezain zegoen Morman, Johnson iman berriz, eta gizon hori da, 3 marratik alegin gehien egin dituena orain arteko txapelketanetan sartu, aldiz Bertansi gehiago sartu ditu. Eko zuten nian Munbru, laguntza etorri da, ikusi du hori, ondo batera eta bestera, ea behingoz asmatu behar zuen Dominion Bilbao Basketek, eta pazientziarekin azkenik, Janaren eskuetara etorri den baloi hori, 3 puntutan bihurtu du Rochesterrekoak. Bai, horren aurretik ere jokaldi ona egin dute, ez du sartu Munbruk 3koa, baina bestela nahiko ondo egindako jokaldia, balantzearekin, ondo zainduta,
eta nire ikuspuntutik mantentzen baditu bere portzentaiak kanpotikan aukerak izango ditu, ondo eramateko partida. Etxean puntu asko sartu ditu Banbitek eta Fortxo nazi egiten da. Hori ikusi dugu ze gertatu den, hirukori gauzatu eta erantzun azkarra etorri da. Monbru ezin jokaldia burutu. Bidmar eta Morman errebotea zaintzen ari da isten. Eta hor ere ikusi behar bilbotarra nola aritzen diren. Getxin, 19 urte baino ez, Monbruren oinean jo du. Baloi horrek, jabetza izango dute honen beste turkiarrek. Malda pikoan orain arte ondo ekitu da Dominion Bilbao Basket, baina kantxa txiki honetan dagoen zarata eta tensio horrek ez dakite bere ondori izango duen. Portxon. Berriz ere jaurtik eta kanpotik, orain labur, mendiak errebote hartu eta janari utzi. Final usaila dauka partidak, ritmoa kontrolatzen ari da, errespitu izugarria daukate, alkarri eta nabaritzen da. Monbru, zea nola doala zen, bertaz jaso, Janak ikusi daukera berriz, Janak bazukan hor, Fortxone berandu iritsi delako bere gainera. Dena den, partidua daukan itxura horrekin, Josean, lasaitasunez eta burua oso argi izan behar du edonork, Bai, ala ere esan behar dugu, orain arte, Bilbao Basket ohiko jokoa ari da egiten, kanpotikan, normalean asmatzen dituen jaurtiketa direlako. Zin diote Johnsonia inerrez jaurtitzen utzi, inor ez da irten, bere gana, Boris geldi, begira, zegoen defentsarik. 6 puntuko aldea, Banbite aurretik, Bertans, puntuak esartu gabe, orain arteko bakarrak, Janak sartu ditu, kanpotik Monbru, ez da ere, eta ez dago erreboterik. Ez inoretzegoen errebotean, jokaldi honetan, Bogris ere blokea prestatzea juna zegoelako. Getxin, ez, hori zen jaurtiketa. Hori zen opari, galanta. 9-3, Jana, hor ez dauka pikanrolik, kanporatera behar izan du, bertan zagon lekura, Boris ondo kokatuta orain, pasea ondo, 4 metrotik greziarra eta hortikan ari da bere lana egiten azken bolagan, izan ere 4 metrotik, badauka jaurtitzerik eta ondo gainera. Bai, nik uste borroka polita ikusteko aukera izango dugula, Bidmar eta Bogrisen artean, hor gogortasuna hala ere, kontuan izan behar dugu indikan Zito Alonsok zer daukan aulkian, Oaindikan Erbel hor dago, eta, ikusita gainaz nola joaten diren, puntuak banatuta Dominion Bilbao Basketen barruan, badirudi, arrisku gehiago sortzen dutela, hala ere, esan behar dugu, Banbiten 3-4 jokalari direla, saskiratzaileak normalean. Janaren bigarren falta. Hoi bai dela, albiste txarra. Txarra dudari gabe. 6. minutua bete denean. Hala ere, kantxan jarraituko du. 9-5 markagailuan. Johnson. Bertaz gaindituta, Bidmar aurkitu du hor eta Bidmarri falta Bogrisek. Oso horreze sartzen ari dira eremu barruan. Bai, blokeo zuzena goikaldean ezin zaindurik ikusten dugu orain arte Bilbao Basket, etekina ari da lortzen behin eta berriz, antolatzailea, Bidmar ere oso jokalari zabala da, astuna eta hor bai ardura gehiago, jarri beharko dutela Dominion Bilbao Basketeko jokalariak defensako lan hortan. Bidmarrek bila hortik eta libre, ez da jaurtitzaile fidagarria, baina gaur etxean eta partidu honek daukana ardurarekin erantzuteko gai, lehendabiziko abintza sartu egin bai du, eta egia esan jaurtik eta libren marratik partidu erabakiko balitz, hor esperantza duari gabe beltzezkoen aldera izango genuke. Hori teoria, gero praktika beste gauza bat gertaliteke, baina zenbakiak hor daude eta estadistikek askotan ez dute gezurrik esaten. Janak bige falta ditu, Raul López kantxara. Eta Raul López bereziki atzea nola egokitzen den. Aurrean taldeari laguntzeko gai dela ez daukagu inongo zalantzarik. Aske zen Ale Suarez, eta lehenengoa sartzea, baloia etorri zaion bezala beti ere ona da. Bai, jaurtitzailea delako eta konfiantza lortzen badu hasieratikan, Suarez arriskutsua bihurtzen da hortikan, eta pikan pop biken jokatzen dute beharekin, eta lehenengo jokaldian lortu egin du saria. Bidmar, honek pasea kanpora Johnsonek ere badauka aukera, eta baita Maia ere, lehenengo hirukoa sartu du. Honekin dagoeneko, 95 saiakera egin ditu aurtengo txaplegetan. Bertansek baino, 4 gehiago. Falta jaso du Monbruk, eta Getxinek bere onartu du.
Bueno, Getxinen egin beharra zierontan garbi dago zein den, Bai. Munburu zaintzea. Neko garbi daukate, ez? Agortzen badu, Banbitek iturri hori asko sufrituko duelako, normalean Bilbo Basketek eta horregatik ari da, ez? Hortan saiatzen. Bueno, Getxin eseri, Ruf sartu da, bertan zen ordez, eta Simons kantxara, Simons orain ipiniko da Munbruren gainean. Hortzi duzue, hori ondo Bogris, eta paseare bikain eman dio Raul Lopezek, asistentzia eta greziarraren laugarren puntua, 14-10. Pausoan, aurrera dator Fortxon, bakarrik utzi dute berriz, labur ala ere, errebotea, orain itxi egin dute ondo, Munbruk eta Ale Suarezek. Hala ere berriz ere blokeo zuzen batekin lortzen du abantaila, Fortxonek. Munbruk, kanpora irten da, bakarri da horre Ruf eta salduta, ikusi du bere burua bere ala Slaughterrek, gaur ere kantxan sartu berria. Ateko atzearen bilari zen Ruf eta Slaughterrek hau egin behar izan du, hala beharrez. Bai, askotan egiten den jokaldia, ez? Lau jokalari, jaurtiketa libreko marra inguru hortan, hor lerro batean kokatuta eta utzunen abarmenak gelditzen da, ez? Azkiaren azpian eta hor Ruf eta, bueno, itxura ontako jokalariak oso ondo moldatzen dira, ez? Rufek ere iaia 2 metro ditu eta hor Slaughterrek ezer gutxi egiteko aukera zokan. Baina Slaughterrek irauli zuen partidua joaneko gogoan izango duzunez. Baina defensan zaitasunak, ez erasoan bai. Nire ikuspuntutik gainaz, defensan talde honek zaitasun gehiago ditu Bilbo Baskete baino. Bueno, kantxa faktoreak zer esana dauka, ez? Horrelako partia batean, baino defensan nire ikuspuntutik gogortasun gehiago ipintzeko aukera badauka Bilbo Baskete. Eta hori nahi du orain Todorovitzen sarrerarekin lortu Sito Alonso. Begira, defentsa hori, eraso posizioan da honeko dominio Bilbo Basket, markagailua berdintzeko edo aurretik jartzeko aukera, iruko bat sartu ezkero. Todorovic, baloia eskatzen ari zen Ruof, iritsi zaio pasea Slaughterrekin dagolako parekatuta, eta bikaintze Bidmarren laguntza etorri da, baina hala ere Ruofek aurrera jarraitu eta markagailua hasieran bezala utzi dunen bestez. Momentu zaiena gainditu du oraingoz Dominionek. Bai, hemen ikusten da, ez? Aukia nire ikuspuntutik hobeagoa daukala Bilbo Basketek eta hori aprobetxatu beharren ikusten da gaurko partidan. Errotazioak hasi ondoren gehiago sufritzen du Banbitek Bilbo Baskete baino. Ehartuta izan bada ere, Slaughterrek lehendabiziko 2 puntuak sartu ditu, 16 eta 14. Utzi du bemeneko markagailua, Erbel autian, izan ere Erbelek hartuko du Bogrisek utziko duen postura gerora. Kataulazpian Munbruren ordezkoa gaur, dudarik gabe Todorovicek egin behar du, nahiz eta azken boladan asko jokatzen ari ezten. Gare, ardura zenek hartzen duen edo nola banatzen duen jokua Raulek, jarraitzeko aukera zeukan Bogrisek, kanpora zabaldu, Ruofena etzen aukera txarra, Bogrisek berak errebotea jaso, berriz ere atzera, denbora dago, 10 segunduko jabetza, pasea beti jaso du Todorovicek, hor sarrera, ale induko alda, ez da usartu, Ruofi eman dio ardura guztia, Ruofek esku batez, eta Suarezek falta erasoan. Gehiagi behartu du jokaldia. Bai, Bogrisek izan du jarraitzeko aukera lehendabiziko eraso luze horretan. Metro eta erdian zeukan, saskirak eta lortzeko aukera eta kanporatea du. Baina ez du saskira behiratzen gutxitan. Gutxitan. Beti ere kanpora atera edo bikoizten du pasea. Bueno, esan behar dugu, jokaldi horrekin etekin izugarria lortzen du Bilbo Basketek askotan, ez? Bai. Iruko marratikan hor... Paseatzen txarra, atera duena. Hor jaurtik eta oso errezak lortzen ditulako. Hemen hori ez da gertatu, baina normalean Bogrisek horrela jokatzen du. Berrez banatzeko aukera zeukan, Carmichael sartu berria eta Erbele ototzean harrapatu du. Carmichaelek oso errez, berez Fortxon behin eta berriz sartzen ari delakor eta jokoa banatzeko aukera dauka Alabamakoak. Asistentzia maila honena izan zen aurreko urtean Eurochallengeen, Saratofen ari zela, orain falta egin dio Raul Lopezi. Slaughterrek usterrek bestaldean, hori da. Hogeita 10 segundu geratzen dira lehenengo laurdena bukatzeko, 80 da Banbik. Raul. Zarezen blokeo eta jarripen azkarra, Ruo bakarrik. Haiek sartu egin behar dira gaurko partida honetan, Ze jokaldia, antolatutako jokaldia zen. Esan behar dugu orain arte, porcentaia nahiko txarra daramala, kanpokaldetikan Bilbo Basketek, 8tik 2 bakarrik sartu ditulako. Eta hori ez dira, bere zenbakiak ia 100tik 40 sartzen ditulako eta asko egiten ditu, kanpokaldetikan. Orain arte ez du suerte gehiegirik izan,
jaurtiketa nahiko aske egin ditulako eta ez dira sartu, ez? Agian ere hemen urduritasunan nabaritzen da, baina espero ezagun, ez? Zenbakiak pixkanaka etortzea, ez? Ohiko portzentaietara. Ba, pentsa, orain arte, 3ko gehien sartu den bigarren taldea dugu, gaur arte 174 gaurko bi hoiekin. Kopurua da, Bai, bai. Etxetik kanpora daukan bolada, 11 batez beste, hortxe da. Beraz, kopuru horretan mugitu ezkero, garaipenare ez da oso urruti gongo. 19-14, Bosgoitik berriro Bambik, azke da Ale Suarez bestaldean, ondo Todorovic, almen izugarri erakutsita, baina pase hori kanpora ateratzerakoan zuzenean eman dio Mormani eta hor falta egin beharra zen. Bueno, falta ez, denbora agortu da. Lehenengo laurdena bukatu da. Hain zuzen ere kontrarrazoan ari zela Morman. Ba, 19-14, 5 puntugatik galtzen ari da lehenengo laurdenaren bukaeran Dominion Bilbao Basket. Entzuten nahi garen musika eta pabelloraren izena Kara Ali Atxar dela kontuan hartutan gaude. Turkian, Bueno, hemen utxarte honetan Esito Alonso lehenengo laurdena bukatu denean azpimarratzen ari zen detaile bat, alegia. Jaurtiketa erosoak lortu ditugu, baina sartzea falta zaigu. Ez gaitezen urduri jarri, jarrai dezagun berdin eta pazientzia horrek emango digu saria gerora. Hori defentsari izan duten guruzbide nagusia izan da lehenengo laurden honetan, segia esan, libratutako jaurtiketak lortu ditu Dominion Bilbao Basketek, baina beste batzuetan ez bezala ez dira sartu orain arte. Bai, denok ikusi dugu gertatu den, ez? Lehenengo 10 minutu hobetan eta hala ere, 5 puntuko aldea ez da inbestekoa, ez? Jaurtiketa ia genentzunak 3 marratikan nahiko ondo egindakoak izan direlako. Ez dira sartu, baina pentsatzen dut sartuko direla pixkanaka, ez? Horregatikan aipatu duzito Alonsok konfiantzarekin eta jarraitzeko berriz. Hemen ez dakit 3 segundu zote dituzten adirazi. Ba, agian bai, ez? Ez diote eman Saskirak eta Ruofi. Bai, ez dela ez dut ulertzen. Bazirudien falta pitatuta zeukatela, baina ez? Gero beste paile batek 3 segundu 3 segundu erbeli, ez? Bai. Antza, 19-14. Johnson. Rolf duka gaina, Carmichael gelitu da orain erbelekin, buelta erdian etesasekoak ez, errebotea Todorobicen eskuetara, korrika egin dezake eta horre Johnsonek, espada, falta berehala egin du, falta taktikoa. Nik uste eta hau bai dela, ez, Bilbao Basketen ohiko jokoa. Lehenengo laurdenean agian mantxogi irakurketa egiten horrela jokatu du eta normalean azkarrago jokatzen ditu, ez? Lehenengo pase horiek eta lehenengo segunduak eta hor bai lortzeko aukera, etekina gehiago lortzeko aukera izango duela. Josean, entrenatu gabe dagoela kantxa honetan horrek bere eragina izan aldezake, Todorovic kanpotik, ez? Luze, Mormanen eskuetara, alegia bidai luzea bai, erabaki hori hartu zuten, alegia bidaia egin, baina egon gaitezen lasai, burua gehiegi behartu gabe, eta gero ez dakit horrek joklari baten gainean ze ondorio ekar dezaken. Orain falta uste Carmichaelek egin duela erasoan. Bai, askotan eskarmentuak esaten du ez dela beharrezkoa, ez? Normalean aktibatzeko pixka bat egiten dira, ez? Horrelako saioak eta entrenamentuak, saskiak ez dira, ez? Gehiegi ez dira esaten oso desberdinak alde batetik bestera eta hemen baina zer gertatu da, erasoan markatu du nahiko garbi, ez, beste epaileak. Aurreko jokaldian hartu duten erabakia. Berdina. Eta hemen gertatu dena ikusi eta gero... Azekietza daukan, bapatean, hori izan behar nizun, bapatean burura etorri zait. Epaia nagusierra, bikikli txekiarra dugu. Laguntzaia Ukraniarra eta bestea Portugaldarra. Gehiago esango. Baina hemen nahiko garbi adierazi du, ez, epaileak keinua nahiko nabarmena egindulako erasoan izan dela falta, baina... Nahaztu diren edo... Minutua joan zaigu, bigarren laurdena bazirenetik eta markagailua ez aurrera ezatzera. 19-14, lo zegoen Carmichael, baloia jasu bala ere, Todorovic Johnsonen gainean, eta hala ere, Detroitekoak bete-betean asmatu. Oso bigun Todorovic, azkeneko defensa hortan.
bote batekin gainditu delako bere defensa. Ba, bi iruko dara honen bestez Johnsonek, ies egin dio baloia Gerbeli lurrean, borrokan Simonsekin, Ale Suarez ere hor, eta Fortson, borroka da, gezia ez da egin noren alde dagoen, iruditzen zai Bambiten alde dagoela. Zematen, kontrola galdu egin dute beltzezkoek, erasoan ari zirelako. Markagai orain berriro itxura txarra hartzen ari da, Bai, 8 punturen aldea gehiagizkoa, ez? 9 minutu pasari da, bakarrik eta urduri xamar ikusten dugu Bilbo Basket momentu hontan, hala ere pixkanaka egokitzen ari da, bere bostekoa Sito Alonso. Espero dezagun, ez? Pixkanaka hobetzea markagailua. Lehenengo laurdenean 6-gotik egonda Bambit eta gero partidua berintzeko gai izan dira Sitorena. Raul Lópezek baloia kendu egin dio Moermani. Hortze dator Erruok, pasea eman ordez, jarraitzeko aukera bazukan, Johnson eta haren gainean falta egin beharrean, bertan, sartu berria. Atzean ondo egiten ari zarena, gero ez duzu biribitzen erasoan. Eta hartara, Bambitek opari asko ez ditu emango, Bai, ez dugu ikusten gainaz bere ohiko erritmoan Bilbo Basket orain arte, eta hori kontuan izan da Bambitek ez duela gehiagi presionatzen, badirudi konzentrazio gehiago daramala erasoko jokoan defensan baino, eta... Gustoko goizkinan da Johnson berriro, eta arazor egin duen, berriro asmatu. Fortsonek ematen du, ez duela baloia ondo eramango aurrera. Baina egiten ari dene mina hor da, 11 puntu aurretik da orain Bambit, eta barain bai izan dezakegu argi gorria piztu egin dela bigarren ihesaldi honetan. Joaneko partidan etzen behar bada gehiagin nabarmendu, bukaeran agertu zen zertzalada batzuk emateko, baina gaur Moermanen lidertza hori momentuz Dominic Johnsonek hartu du, eta beti ere Fortsonek baloiak eskura uzten dizkiolako. 11 puntu sartu ditu Johnsonek, baina uste dut Sito Alonsok zerbait asmatu behar duela Oskar Latarekin batera, Fortsonen aurrean defentsan asmatzeko, Bai, horregatik aldaketa momentu honetan, Bueno, Raul Lópezek ez nintzun, Jana ere ez da oso ondo hasi defensako lan hortan, eta... Bueno, baloiak ez du sartu nahi izan, barruan zelakoan, Munbru ezinean oraingoz. Bai, hala ere akatsa edo problema handiena defensan dauka. Bai. Orain arte Bilbo Basketek erasoan ere bai, baina defensan hain bigun jarraitzen badu, Bambitek erakusten du, kalitate izugarria daukala erasoko joko hortan, eta hor bai, jokatu beharko duela. Janaren hirugarrena, Eta Carmichaelek izan duen meritu hor, baloia banatu den bezala, Fortsoni Jana falta egin behar izan du, Fortson bazi joan saskira bidea. Joan bai Sito Alonsok daukala problema bat, ez dakigu suediarrak antxaratuko duen, Raul López xeri berria zelako eta aukian jarraitzen du eta ala dirudi, Borik behar du kantxaneko. Bai. Bueno, ea pizgarri suertatzen den suediarra, itxura txarra hartzen ari da geroz eta gehiago. Ez da lehenengo aldia izango, Ez. Boriren lana askotan zoragarra izaten delako. Zaindu errebote hori, Bildirin kantxan da orain Munbruren gainean, hau da 3 markatzai ezberdin izan ditu dagoeneko Munbruk, eta hartara ez dago eroso. Bertanzen gainean berriz Johnsonek jarraitzen du, Letoniarra kantxan egon den bakoitzeko, hor dago Desoreka, Erbel, kanpora Boriri, Carmichael irten da, Bertans, honek hartu beharko du ardura guztia, Johnsonen aurrean, hortxe da jaurtik eta ez. Eta falta erasoan behar bada, edo ez, Gildirenena, helduta zeukalako Erbel. Etxoi pixka batean, badez padare igual aldatu da. Hemen diganeko garbi ikusi dugu, Erbel zegoela tartean eta hor helduta zeuden biak. Epaiak keinua egin ez duen arte, ematen zuen Erbelen falta izango zela gian. Ez, Gildirenena. Hitatu jote bai. Hemen atxeden apur bat eman dio Bogrisi Sitok, eta orain behar du, defentsan behar bada indar gehiago, eta hartara Bogris eta Erbel aldi bereak kantxan dira, Arrisku hartzen hasia da Sito Alonso behar duelago. Partidua bestela ies egiteko zorrian da. Ona da bertan zetzatori. Labur utzi du ala ere. Normalean blokeoiek ondo baliatzen ditu Letoniarrak.
Baina, haren puntuen premia dauka Dominionek ezpairi gabe. Fortxonek kanpora. Daemonsek uztaia ikutu ere ez, eta bigarren aldiz, hirugarren aldiz ikusi dagoeneko, hau sartu beharrean da Bertans. Ezurra dirudi, Josean. Bai, 3,5 zenbaki harrigarriak orain arte, ez? 14 bi bakarrik, ez da albiste ona, eta ez hori bakarrik. Desoreka nabarmena, biko jaurtiketetan 6 bakarrik egin ditulako orain arte, ez? Egia da, oso talde fisikoa daukala momentu honetan Banbitek barrukaldean, baina hala ere beste proposamen bat edo beste argudi batzuk bilatzeko agian momentua da, ez? Barruan zerbait gehiago lortzeko produkzio aldetik. Eta Banbite markegai honekin ez dituzte presa askorik izango duenik aurrerantzean, 10-12 puntu mantentzen baditu. Bori, Munbru irten da, kanpora irten behar izan du Erbelek. Boris eman, saskitik urruti da, norbaitek eman behar dio laguntza, eta oso ondo mozketa orain, Erbelek egin du. Horrela, ez, bi puntuz sartu ezkero ere partidan bueltatzen zea, eta orain arte sistemak landu ezkero etekina lortzen du, baina bakarrik 3,5 oso zaila, iruditzen zait Momentu larria da, 10 puntuko tartea, eta berriro zutitu beharrean da, atsedenaldira iritsi baino lehenago Dominion Bilbao Basket. Laugarren minutua bete da, 26 eta 16. Txartu honetan, keinu adierazgarri bat egin dio Sito Alonso Alex Munbruri, izan ere kapitainaren egun aproposena ez da oraingoz, punturik ez du sartu, ondo zainduta dute, 3 markatzai ezberdin izan ditu orain arte. Banbitek ikasi du, ze iturria gortu behar du lehenik, Munbruren alegia, Noski baiez, eta, badakigu, ez, ze produkzioa izaten duen Alex Munbruk Bilbao Basketen eta zenbateko eskarmentoa dokan. Hala ere, nire usteet oso jokalari gogorra dela, ez, psikologikoki eta zentzudun jokatzen badu aukerak izango ditu bueltatzeko partidara. Orain arte zenbaki negatibotan dago, baina sartuko da. Bigarren falta egin du erasoan Banbitek, eta epaiek adirazi. Agian hirugarrena izan da, baina. Bai. Lehen batean tuzundu egin dutelako. Erabaki hartuta. Eza? Bonusean dago. Bai, baina erasoan zen hori da. Edo teknikaren bat izan da, edo... Berala hartuko beha. Teknika bat egon da, Munbruari da teknikaren jardiketa egiten, eta orain... Errealizazioa alde batetik bestera ikusten dugu, eta... Ez dakit noren teknika izan den, baina egon da. Eta mesede egingo dio, dudari gabe, Dominion Bilbao Basketi. 26 eta 17, gehiago hurbiltzeko parada, Bori, Bertans, aske, barrura, 26 eta 20 markagailura. Beraz, zertarako balio izan duen jokaldiak. 4-0 jokaldia, edo 4 puntuko jokaldia gauzatzeko. Bai, eta horrela horrekarekin jokatu, ez, barrutikan kanpora, jaurtik eta horrela askexan marrak aurkitu ezkeo, hobetu izaten da, ez, eta, sisteman barruan lortu ezkeo jaurtik eta horiek, eta hobe. Ez Lautorre Karmaikelekin jokatu nahi izan du, Boris eta Munbruren artean, embarazo nahiko egin diote Texasekoari, Bori, Azuederarekin Dominione behar duen patxa hori lortzen duen, aurkiko inorkeztu baloi hori eskatu. Asmoa Erbeli zabaltzea zen. Bai, nik uste desorekatu ginela, ez, hor Forsonek gorputza jarri dio eta beak ez zuen agian espero, ez, hainbesteko hortasuna defentsan, hor bai, konzentrazio gehiago erabili berdura horik. Johnson, 11 puntu dramatza, berriz ere Karmaikelen bila. Hor taula azpian, ez zaukan angulurik, ondo utzi dio Bogrise berriz, Bori. Bi momentu larri izan ditu Dominionek bat lehenengo laurdenean, beste bigarren laurdenean hasieran, eta pixkanaka berriz ere zutitzeko bidean dira Sitorenak. Munbru, ea ba, lehendabiziko 3 puntuak, eta partziala hortxe da, huts eta 9 partzialarekin, pixkanaka berriz ere partiduan murgilduta beltzezkoak. Bai, eta sensazio hobeagoa banatzen ditu orain, ez, sistema gehiago ari da lantzen, eta badirudi horrek ere eman diola konfiantza gehiago Dominion Bilbao Basketek. Lehengo paseak ez zituen atsegin, hau bai, Karmaikele, eukan arazo ahondirik egin duena egiteko. Bertans, Slaughterren markaketa dauka, Munbruk eskatu dio, bat sartu eta gero berotuta zen, dago defentsa kokatuta eta ondo egin du Borik.
Bai, egin beharra zeukan, ez hor kontraraso garbia zeukan. Ondo bukatzeko jokaldia. Eta jaioa da, Bai, oso ondo bukatzen ditu Johnsonek, ez, hor kontrarasoiek. Bueno, markagailu honek dituen gorabehera hauek, beti ere Banbiten alde, ea gero ez ote den alderantziz gertatzen, eta orduan komeriak izango ditu ziurrenik etxeko taldeak. Baina, nire ikuspuntutikan etorriko dira, ez, momentu hobeagoak Bilbo Basketentzat, eta ez dirako normalak, ez, portzentaiak iruko marratikan. Baina falta hauek esaiestu behar dira, Bogrisek egin duen hau. Bai, hau ere lelo xamarra izan da, ez, hor normalean gainaz Bismarrek ez ditu, ez, lortzen hain errez puntuak. Ez, zazketik gertu behar dizan. Horregatikan eutxi ezkio agian neikoa izango zen. Bai, Karmaikelekin alderatuta, gorputz gehiago dauka Bismarrek, baina jaurtiketa txarragoa. Lehendabiziko bi jaurtiketa libreak sartu ditu eta hemendik aurrera aztetuzte asko sartuko dituenik. Bueno, bere batez bestekoetan aritzen bada, esan nahi bai, normalean bere unekoak nahiko kaskarrak izaten dira, ez, unetikan 40 puntu hortan ibiltzen direlako. Eta gaur ere, badirudi. Bueno, Dominio berak fitxatu den azkeneko jokalariak badauka mekanika xelebrea. Aurrego ikusiko dugu. Odlezaz, lituaniarrak alegia. Aurrerantzean taldean sartuko dena. Baina taldekideek ez dute asteburu arte ezagutuko. Bogris. Hor gelituta geratu da. Pasean hori eman jakin gabe eta Bismarck saiatu den arren. Ara Bogrisek lortzerik egin ez duena jarraipenarekin erbeleko bai. Baina Bogrisen meritua, Bai, nik uste eta aukera badaukala Bogrisek Bismarcka jokatzeko, ez? Nahi baldin badu zerbait gehiago lortu, hala ere badirudi aholkoa nahiko garbia jasotzen duela aukirikan, ez? Blokeoa jarri, errebotearen bila jun eta paseak banatu, ez? Asistentziak barrutikan ateratzeko. Morman, orain Bismarck aurkitu ordez, jokaldia frantziarrak bera bukatzea erabaki du, ze horre behin eta berri izaten ari gara, oso horre sartzen ari dira etxekoak, turkiarrak. Orain Fortson ez dago kantxan eta erabakiak beraz bartu behar duteztenak hartzen dituzte Banbiten nun bai. Erbel, Bogrisekin ez da jokatzera ausartu. Bori, Morman atera du bere lekutik, hartara arekin jolasean, baloia utzi, baina irriste egin du, zoritxarrez azkeneko pausa ematerakoan. Slaughter, transizioan azkar dator Banbit eta Slaughterrek oso handi ikusi du hor saskia. Aukera gehiagi eman dizkio, ez, Bilbo Basketek Banbiti aukerak izan ditulako, gehiago urritzeko markagailuan ez zaio gehiago gustatu hori Zito Alonsoriek eta zerbait zuzendu behar du. 2 minutu eta 22 segundu atsedenaldi iristeko, saiatu da Dominion berriz ere partidura bueltatzen, hortxe gion da, gertu berriro, 2-3 puntura. Eta batean, 2 akats eta berriro Banbitek markagailuan alde txikia dauka. 3 aldiz, lehenengo zati honetan. Hau da, ze falta du Dominionek, Josean? Defensa gehiago, hori lehenengo aldetik, eta gero aukera hobeagoak, ez? Erasoan, oreka gehiagorekin jokatzen badu, barrutikan kanpora, lehen bazirudien, ez? Borirekin aldaketa horrekin lortu dela lehenengo jokaldietan, baina berriz ere urduritasuna. Baina ez dago hain urruti, ikusita gainaz nola jokatzen ari den, ez? Bazirudien bildur gehiago sortuko zuela Banbitek bere etxean, hasieratikan. Baina puntua ditu, eta hori da problema, Bai, sartzen ez baituzu, puntua ditu talde honek. Defensan oso bigun ari delako, ez? Bilbo Basketek eta ez hori bakarrik baldintzatuta. Raul Lópezek zertasuna ditu, antolatzaile posizioetan defenditzeko, Janak 3 falta, eta barrukaldean ikusten dugu, ez? Nahiko ondo kudeatuta daukatela bai Bismarcken lana, bai ikusi dugu hor ere nola zaindu duten, ez? Barrukaldean Carmichaelen lana, baino kanpokaldikan, ez? Ezin kudeaturik Forsonen jokoa, blokeo zuzena, Johnsonen jaurtiketak, Slaughterren barnekaldiak, hor bai gehiago ez dutu behar dela. Baina Slaughter ari da antolatzaile lanetan, Fortsonek gehien 6 minutu izango ditu aulkian, partido osoan esan nahi dut. Oldarkorrago eta ondo bere espazioak landuz Dominion Bilbo Basket, baina gero falta daur aurrean ganoraz jokatzea eta bukatzea galdia. Bai, hemen ere bildur pixkat erakutsi du, ez? Ruofek loratu du baloia, baino konfiantza gutxirekin egin du jaurtiketaren. Slaughter, eskubira, ezkerrera, irriste egin, Bismarrekin jokatu, ondor txapela,
Eta kasu honetan defentsaren meritua baloi hau eskuratzeko. Presari gabe Raúl, pausoan, aurrera dator. Bi blokeo eskatu ditu, Mumbrú. Eta orain zer, berriz ere hasieratik jokaldi antolatu behar Raúl Lópezek. Bouriz deitu eta Raúlek berak zuzenean jodu saskira bidean, baina Johnson horre egonda nahiko arazoa, Bai, eta esan behar dugu, Bertans eta Mumbrú direla, zitalenak Bilbo Basketen erasoko joko hortan, eta orain arte nahiko ondo zainduta dituela Banbitek, argudio moduan erabiltzen ari da defensa gogorra bi jokalari hauen gainean eta zaitasunak ditu Bilbo Baskete puntua lortzeko. Bueno, eta berriz, behin eta berriz, herritik egiten ari den jokaldi hori, behin defentsa zabaldu arazita, helburu badauka. Jokalari altuarekin bukatzea jokaldia, baina hor estabiltzak fin, Carmichael eta Bidmar zorionez. Bertans, ez? Mumbrúren gainean bezala, bi baliabide nagusi horiek behar ditu lehenbailen aktibatu Dominionek. Bai, bostetikan bat Bertansek, seitikan bat, Amaika hortik eta 3,tikan bi bakarrik sartzeko eta hauek dira, erreferenteak 3,tikan Bilbo Basketek. Hor da, Zitala Bidmar, saskiti 2 metrora pasea jaso ezkero, zaintzea zaila da oso, Hor bai, hor bere gorputzera oso ondo baliatzen du dago. Beti egin izan du hori. Aurten saiatu zen NBA-an sartzen. Udara partean deitu zutelako Brooklynekoek. Eta aukerari atera ez zitzaionez, azkenean berriz ere Turkiera itzuli da, laugarren talde den honetara. Bueno, Mumbruk falta jaso du, segundu baten faltan, eta Komeriak orain Johnson eta Sitoren artean antza. Nik ez ditut ulertzen, horrelako istilu bat. Bueno, Bidmarren falta horra. Keinoren bat egon espalin bada, baina hor da, Komeria. Epaiak landu beharko ditu Sitok, ikusita zer dagoen eta partidua hartzen ari den itxurarekin. Bai, hasieratik gainaz izan da. Teknikoaren Sitori. Protesta egiteagatik edo bi entrenatzaile. Bi entrenatzaile. Bai. Uste liskarra bien artekoa zela, eta ez Johnsonekin. Bueno, Ernak eta Sito, hau bai dela ezoiko erabakia bi entrenatzaileak aldi berean, teknika bana. Bakea agertzeko. Segundu geratzen da atsenaldira iristeko. Eta jaurtiketak izango ditu Alex Mumbrú. Bueno, arbitroak horrela lortu du, bi entrenatzaile hauek isiltzea, badakitelako, hurrengo teknikarekin, kanpoa konberko dutela, Orduan, orain bai, kontu ondiz, ibili beharko dutela bi entrenatzaile hauek. Beste datu balenengo zati honetan, Dominion Bilbao Basketek egin dituen jaurtiketa libre kopuru ez dela ohikoa. Honekin, 5 baino ez. Eta 5 sartu ditu. 3 bakarrik egiten baituzu, produzio gutxi izaten da normalean, eta hori gertatu da, argitagatik. Segundo bat geratzen da edo bukatu da edo utxartea da Euskalo. Segundu bat hor dago eta utxarte eskatu Ernake. Hori da, segundu baten faltan. 34 eta 27. Ez da urruti markagailuan Dominion Bilbao Basket, baina uste dut falta duela orain arte ikusi dugun txinparte hori eta berezik etxetik kanpora. Kontrola bere ganatzeko. Bai, orain arte ez du lortu nahi duen erritmoa. Sito Alonsoren taldeak eta espero ezagun, bigarren zatean hori lortzea eta oreka gehiago, kanpotik eta barneko joko hortan. 14 puntu lehenengo laurdenean eta 13 bigarren honetan. Ez dira asko, etxetik kanpora. Oso gutxi. Partidoen exigentzia hemen ikusten ari gara, aurpegi horietan nabaritzen da dagoeneko, Bai, Banbiteko jokalariak ez daude oso eroso, ez dute ikusten garbi, kontuan izan behar dugu, lehenengo laurdenean 5 puntu batik irabazi duela laurdena, eta orain arte 2 puntu bakarrik lortu dituela, abantaila Banbitek etxean, orduan, badirudi, ikusita nola joan da lehenengo zatia. Johnsonek berotu du bere entrenatzailea, eta azkenean, horra Euskaloz esan duen Ernakek. Segundu bat geratzen da. Jaurtik eta egin horretik dauneko denbora agortuta zegoen. Bai, agortuta zegoen. 24 eta 27 amaitu da lehenengo zatia. Bigarren zatiari begira zer, Josean?
Bueno, ikusita ze gertatu den lehenengo zatian badirudi, ez? Lehen aipatu duzu, jaurtiketa gutxi egin ditula jaurtiketa libreko marratikan Bilbao Baskete, baina egia da, 18 egin ditula hiruko marratikan lau bakarrik sartzeko, eta 12 egin ditu biko jaurtiketetan, ez? Desoreka ikusten dugu hor, ikusita gaina ze porzentai txarra daraman hiruko marratikan, hori alde batetik. Bestela, beste zenbakiak nahiko normalak dira, ez? Agian baloi batzuk galdu ditu, hor pare bat oso leloak izan direlako, ez? Baina bestela horreka handia ikusten dugu. Bere onera ekartzen baditu, ez? Hiruko portzentaiak eta ez hori bakarrik. Defensa zerbait gehiago gortu aldi berean, badirudi lortuko duela berriz ere bueltatzea partidara, eta bueno, ikusita nola joan dan lehenengo zatia, gaitzerri. Janaren hirugarren falta hori da kezkagarriena, laurdenean hirugarren falta egin izan alegia. Eta bestalde, hau partida erabakigarria den bezalaxe, laster hasiko da Tel Aviven, Maccabi eta Nizniren arteko norgehiagoka. Hor ere, garaileak urrengo faserako urratsa emango du. Beraz, azkeneko jarraialdi honetan, partida askotan dago zerbait jokoan. Estuasunak. Hil edo biziko partidak alegia. Atxeen aldean, Bandirman, 34 eta 27 galtzen ari da Dominion Bilbao Basket. Turkiara egin behar dugu berriro, Banbit eta Dominion Bilbao Basketen arteko bigarren zatia laizter hasiko baita. Atsedenaldian 7 puntugatik galtzen ari dira bilbotarrak, 34 eta 27. ACB Ligako beste talde bat ere jokoan da, hain zuzen ere Zaragozako Kai, Hungarian, atsedenaldian berrenduta dago markagailua, Kaik garaipena behar du sailkatzeko, Dominionekin gertatzen den bezalaxe, baina Kaik galduta ere laguntza batekin sartu daiteke. Valentziak zailago dauka, eta komeri desente egonda ordutegiaren aldaketarekin Limoges eta Valentziaren artean. Bai Frantzia eta baita Valentziako partiden ordutegia azken baten berdina izango da, baina komeri ugari egon dira aldaketak alegia, eskutupean batzuk eta besteak. Eta ACB Ligako talde bakarra sailkatuta dagoena Eurokapeko final 8renetako, joan den asteaz geroztik, Herbalife Kanaria handia da. Aitu García Renesesen taldea. Bueno, 34 eta 27, esan dezagun multzonetako lehen postuan bukatzen duenak, baki zein izango duen aurkari urrengo fasean, hain zuzen ere Berlingo Alba, talde alemaniarra. Eta bigarren postuan amaitzen duenak, Milanen kontra jokatu beharko du. Beraz, bai Alba eta bai Milan urrengo fasean dudarik gabe aurkari gaiztuak dira. Ea zito zerrion hemen. Entzuteko astirik ez, bi entrenatzaileak zigortuta izan ditugu lehenengo zatian, bigarren laurdenean teknika bana jaso bai dute Ernakek eta Sito Alonsok, beraz orain bigarren zatian ez dute protesta askorik egin behar, kanpora joan nahi badute. Estatistikan ikusten ari gara ze desoreka dagoen, eta hori lehen bailen zuzendu beharra dauka Dominion Bilbao Basketek, ohiko zenbakiretara etorriz, bestela partidaren ekimena eta kontrola oraingoz Banbiteena da, Bai, hiru kontutxo ez, aipatzeko hiruko marratikan egindako portzentaia, nahiko txarra, ez da ohikoa ez, 18tikan lau bakarrik sartu ditulako, 122, ez, Bilbao Basketek ez da zenbaki normala. Baloi galduetan, hiru gehiago galdu ditu, lau Banbitek eta 7. Bueno, final bat jokatzeko ez dira zenbaki txarra, baino hobetu beharrean. Eta aipatu dezuna, partidaren erritmoa orain arte Ernaken taldea jarri du, ez? Banbitek nahi duen erritmoan ari da jokatzen partida, beak inposatu du, ez? Erritmo hau, eta ia lokartuta ikusi dugu lehenengo zatian Dominion Bilbao Basket. Espero dezagun esnatzea. Behar du eta bigarren zatian aldatzea eta erabateko aldaketa behar du. Moonbrook, behingoz, hasieratik, berezko muturra erakutsi digu hor, 34 eta 30, bigarren hirukoa du egia esan, baina puntu askorik ez ditu sartu, orain arte taldeko kapitainak, eta behintzat azkeneko minutura arte lehenengo zatian, Johnson, 11 daramatza, Bidmar aurkitu du hor, Getxin, ez du saskira behiratuko, Johnsonek bai behar bada, ez Getxin ikusi dulako hor bakarrik, eta ze utzi izan duen Turkiar gazteak. Ondo, Ale Suarez. Bueno, defensa oso mugikorra ikusteko aukera izan dugu, ez, lehenengo hau. Eta, bueno, badirudi zerbait aldatu duela taldeak, ez, gutxienez defensa aktiboagoa ikusi dugulako lehenengo aldi honetan. Bosteko aldatuta, egiari zor. Hanna, hiru faltarekin dugu.
Bigarren zati honetan Erne ibili beharko du laugarrena ez egiten, eta hor Bogrisekin jokatuta, 5 eta hutseko partziala, 34 eta 32 markagailuan. Bai, lehen aipatu dugu, atxeen aldean, gaitzerdi ikusita nola bukatu dan partida, porzentai hain txarra egin ondoren, horregatik berriz ere segituan bueltatu da, bere onera ekarri ezkero zenbakia. Mormanek ez du hirukorik sartu, hor ere kale egin du, eta Morman desagertuta. Ze Johnson eta Fortson izan dira besteak beste, Banbit aurrera eman dutena lehenengo zatia. Bai, Mormanek 2 puntu bakarrik lortu ditu, lehenengo zatian ikusi dugu, eta minutuak aurrera joan da, Neiko ondo zainduta daukate. Falta erasoa Mormanek berak, blokeoan. Beraz, jabetza izango dute beltzezkoek. Lehenengo laurdenean atzetik egon direnean partidua berrindu du Rofek 14, geroztik berrio atzetik markagailua. Bai, hemen arrisko. Berrintzeko aukera. Bai, arrisku bat dauka, Bilbo Basketek, Janak 3 falta ditula eta laugarrenen izkeo, azkar hor bai, Paso hori gaizki. Ba, oso txarra. Etzegoen baloi hori jasotzeko tenorean Bogris. Ondo bukatu du. Esan dugu lehenengo zatian, horrelako jokaldi hauek ondo baliatu dituela eta baliatzeko gaitasuna dauka Banbitek, opari dieke saiestu behar ditu Dominionek. Bogris, berriz ere 3 metrotik, badauka jaurtiketa. Ondo bilatu eta aurkitu du Bertansek, 36 eta 34. Bai, lehenengo zatean aipatu behar dugu, beste zenbakitxo bat. Bai Bogrisek eta Erbelek izan dira baloratuenak Dominio Bilbo Basketen. Espero dezagun, oain kanpokaldean ere beste jokalari batzuk azaltzea. Limosekin eman ditu azkeneko 2 urteak Mormanek, gaur ez dago eroso. Horre saiatu da esku hartzen Ale Suarez. Baloiak ies egin dio Janari, berriz ere transizioan kontrarasoan dator, urratsak egiteko Forson, Bidmar, eta falta lehenago egin. Balekoa. Baina falta lehenago adirazi dute epaileek eta ez tegit baliutzat eman dute. Bai, uste baietz, bi epaileek adirazi dute, keino batekin. Jaurtiketa egina zeukan. Erabaki hartu duenak lehenago izan dela adirazi du. Baina tira, atzetik etorri dira besteak, epaile nagusia tarteko eta bai, gehigarria du Bidmarrek. Bi begi baino ez ditugu, eta 3 epaile onda hor, 3 begiratu behar. Nola egin aurka, Bueno, Bidmarren gabezia jautik eta libre marratik. Bai, hor jarraitzen du, Lehendabiziko biak sartu ditu eta geroztik 3. Harrigarria bada ere, nola leike kibot batek hainbesteko zaitasunak izatea, jautik eta libreko marratik. Libratuta bertan, zestu 3koa sartzerik izan, erreboterik etzegoen, beste behin, Forson, Bidmarren blokeoarekin, gora eta bera, eskubira egin, Suarez irten da, Bidmarri banatu, eta hor landu nahi du Bogrisen posizioa, indarra bai, baina teknika. Bogris ondo eutzi dio berriz ere. Ez da sartu trampa txiki horretan. Ana. Horixi barruan sartzeko agindu eta kanpoan zegoen bakarrik Ale Suarez. 38 eta 37. Bere onera ekartzen pixkanaka, 3ko jaurtiketa horiek eta sisteman bidez lortze baditu. Horrelako jaurtiketa aske batzuk portzentaia asko igotzen du. Talde hori. Fortsonek ardura hartu du hor. Blokeoa ondo baliatu du, posizioa hartu eta jaurtitzeko aukera ikusita. Beak ere badaki, Janak 3 falta dituela eta bere aurka, jokatuko du sarritan, ondo mendeatzen duen jokaldia delako gainaz blokeo zuzen hori. Ombru eta Getxin, laguntza ikusi du ondo, Bogrisekin jokatu, ederki Greziarra berriro, 40 eta 39. Aukera duen bakoitzeko, baliatu egiten ditu Greziarrak. 10 puntu, dagoeneko, eta zoragarria da jokatzen. Ez bakarrik erasoan, baizik defensan ere ondo eusten, Mumbruk irakorketa egokia egin da. Forson, kanporeten da Johnson, bakarrik utzi dute, Forsoni bueltatu, Forson hor sartu, eta Bidmarrekin jokatu ordez, zer egin duen? Jauzia oso ondo horrekatu da gainaz, zirkulo erdian sartuta zegoen. 1,80 zentimetro balitu. Nik esango nuke ez. Baina almin izugarria doka, Agian oinetako hauekin bai, baina... Hori diot, gizon honek, 3 bikoitzak lortzen, ohituta dago. Oso jokalari trebea delako, oso ondo menderatzen du baloia, bai botean bidez, buruzko jokaldietan oso jokalari trebea da.
jaurtitzailea aldi berean eta oso jokalari interesgarria, ez horrelako talde bateak. Gaur dudari gabe Johnsonekin batera, esan dugu hasieratik gakoa zela Fortson geldiaraztea. Enean badauka Clippers eta Houstonekin esperientzia laburra, enebera itzuli nahi du. Hor dauka Arantza eta hemen Turkiako ligan talde honetan zer esana ematen ari da. Ondo iritsi da Bertans, baina Johnson azkar. Eta beste baloi bat galdu du. Fortson, ezkertiarra. Markari gabe, orain. Etxego niño bere gainean. Bueno, beak ere irakurketa egokia egin du, esanez, Morman ez dago, Johnson tarteka, norbaitek hartu behar du ardura eta iketen ari zaio lana ondo. Erasoan, asmatu beharrean Dominion Bilbao Basket, berriro markagailuan atzean ikusi nahi ezpadu bere burua. Hanak problemak, denbora aurrera doa, bertan segin barko jaurtiketa eta hor petroleoa, Petroleoa, Bitmarren falta, lortuta, segundo pasatxoren falta, jabetza gortzen. Eslovenerren laguntza eta akatsa nabarmena izan da, ez hemen algoaka, hor mokorra ipiniz eta hor bertan adimentzu, jokatu du. Bertans, mugurra hori dizke, Bitmarru aurrean, Baurizen bila, Saimosen margaita zorrotza da, beraz, bestaldera egin du Mumbruk, Hanak Mumbruri, Bitmar etzen gon begira eta lastima gero. Gartu beharrekoa zen hori, Bai, lehen aipatu dugu, ez dira zenbaki normalak, ez? Jaurtiketan nahiko errezak ematen dute, baina gero ezin sarturik, ez? Bueno, askotan horrelakoak ere gertatzen. Ze pasabidea ikusi duen Forsonek, berandu, edo Alperrio besan da Baurizen alegin hori, eta partidu aurrera doan enean, irukoiek sartzen ez direla ikusita, Josean, markagailua berriro, aranola ipini zaion Dominion Bilbao Basketi. 48 eta 39, berrira ze zenbaki daramatzan dagoeneko Kurni Forsonek. 17 puntu, 3 errebote eta 3 asistentzia. Denbora aurrera doa eta ez du lortzen Dominion Bilbao Basketek oina hartzea. 48 eta 39, lehenengo laurdenean atzetik, bigarren laurdenean ere partziala kontra eta hirugarren honetan ere, oraingoz, 2 puntu atzerago dago markagailuan, ez eta oroar, 48 eta 39 galtzen ari den. Bertansek Mumbruri, orea erdibitziri badaukan, Bogrisekin jokatu eta nahi gabe etorri zaio bueltan baloi hori Mumbruri. Jarioa falta zaio, ez? Dominion Bilbao Basketen erasoari asko kostatzen zaio agintzea eta ez dirudi hainbesteko presioa daukan, ez? Hanak jokaldiak agintzeko. Eta behin eta berriz ikusten ditugu zaitasunak eta azken momentuan erabakitzen ditu. Eta orain blokeo guztiak Forsonentza dira, Normala denez, bero dago jokalari, 17 puntu, lehen aipatu duzu, bea ari da gintzen, inposatzen nahi duen erritmoa, eta Janaren aurka ari da jokatzen behin eta berriz, Jana ez da gehiagi implikatzen, hasieratikan ikusi dugu, bi falta pitatu dizkiotela eta geroztikan Gurumakur, hirugarrena etorri da, eta hala ere nik uste dut zerbait gehiago erakusteko defentsan ere aukerak badituela Janak. Zerbait utxegin behar zuen Forsonek, Morman oso bigun, zorionez, 48 eta 41, 7 puntuko tartea, erasoan dira Bilbotarra, Mumbru eta Simons, ondo zabaldu, Suarez gatilua pres, ez du sartu. Beste bat. Eta asko dira, Horlako jaurtiketa erosoa diruditenak gauzatu ez dituena Dominionek, jaurtiketa alegina hor da, kopuru handia. 37 egin zituen igandean, baina sartu ere bai. Eta gaur berriz, ez da oreka hori. Johnsonek pasabidea ikusi duenek ere, Bogoriz irtetzearekin nahikoa lortu du hor. Carmichaelek atzera berriro Forsoni. Pasea magualdio Carmichaeli ez, blokeo askatu dio eta mugimendu horrekin, ara, nahi gabe Carmichaelek, harrapatu du, eta sekula harrapatu beharretuen baloia. Bai, suerte apur bat izan du, normalean defenditzaileak espero du, uztaian ikutzea eta hor errebotea hobeto zaintzea, baina hemen jaurtiketa oso txarra izan da eta zuzenean edo izaio Carmichael. Ze baloi arduratxo utzi dione Suarezi Janak. Denbora aurrera doa, Bogris. Bueno, babingoz begiratu du hor, saskira eta mugimendu azkar horrekin, dudari gabe beste behin euskarri nagusia dugu eta berezik itaulazpian Dominion Bilbao Basketen. Bai, eta lotura lortzen badute, jarraipen hortan aukera badokate Borrisekin zerbait gehiago lortzeko, baina beste batzuk ere duda mudatan egin du jaurtik eta Mormanek. Azaldu behar dute. Lehenengo pase hori azkarra gotera bartu duen eta behintzat segurtasunarekin eman. Eta Sito goixe bera eskatuko zion Bogrisi. Pasea ematekotan zentzudunez, eman behar da.
Iaz final atarian gelditu zen Bambit, Finkirekin galduta. Eta pixkanaka talde lehiakorra izateaz gain, helbururen balortzeko zorian ere badela. Erakusten ari da. Bueno, bertan apenas ikusi gabe genukan. 3 puntu bakarrik gau izan da bosgarrena. Bosgarren puntua, hala da. Diamonds, taleko kapitaina, 2009an iritsi zen talde honetara eta hartara urte gehien emandako joklaria denez, ardura hori hartu du. Suarezen falta. Atxenaldian ari ginen gure artean komentatzen eta biztan da Bambitek lortu duen helburu nagusia zera da. Bai Bertans eta baita Munbru lehenengo zatian gelditu ditu eta hori aldatzen ez den artean partidua ez du errexi izango, Dominionek. Eta partida neko motza izaten da, ez? Horrela hasi ezkeo irakurketa azkarra egin behar duzu eta hori ez paldimazu egiten zaitasunak. Eta, bueno, Bertansek nik uste aukera badaukala, ez? Bikoak lortzeko. Ez bakarrik hirukoak saiatzeko eta, bueno, kontrarazoa honeko garbi izan da, ez? 4 puntu jarraian Bertansek. Bai, baina normalean buruz-buruzko jokaldietan ere aukera izaten du defensa apurtzeko eta biko jaurtiketak bilatzeko barnekaldi horietan eta zerbait gehiago eta Munbruk ere, beste. Ez bakarrik hiruko marratikan. Johnsonek hor egin duena erresagoa zela zirudien, baina defentsa ondo itxia. Carmichaelen falta eltzen jarraitu du eta uste de zigor gehiago behartuela. Noski baiet. Baloia jokatzea ezertarako ez da joan, heldu egin dio, albotikan, gero atzetikan jarraitu egin du, hemen errepikarpenean ikusiko dugu nahiko harri. Markagai ondoan dago. Uste ondo dagoela, Bertans, Suárez, ondo ruot. Oso ona. Balio. Hemen ikusten ari gera, sistemak landu ezkero, lehen ere ustarte batean agindu du, ez? Jokaldi hau Rozentzat berrogei deitzen diote, eta hor blokeoak jaso ondoren, hor saskien azpian azaltzen da, ez? Blokeo itxu bat jasota. Eta horrelakotan nik uste etekina lortzeko aukera hobeagoa dituela Rufek. Askotan atea zabali ikusten dutelako. Morman, Carmichael. Morman imandu ardura guztia. Ondo Suárez en defentsa. Kana. Eskubira ezin. Ezkerretik saiatu behar. Ondo Begris. Azok aukera. Bueno, 52 utzi du markagailua. Orekatuta Ruofek. Lehen 14 eta 14 eta orain 52 eta 52. Guainer ikusi dugu nola erakarri dituen, ez? Karri inditu bere ingurura Bogrisek 3 jokalari eta aukera izan du gero, ez? Baloi hori kanporateatzeko eta jaurtiketa on bat bilatzeko. Azken segunduan jaurtiketa Slaughterrek eta ezpata zorrozten hasi barko dute bitaleek. Izan ere markagailua berdinduta dago, 52 eta 52, 10 minutu geratzen dira beraz, bietako zein sailkatzen den jakiteko. Markagailua berdinduta zegoela esan dugu, baina tira, realizazioarekin laguntza askorik espalin bakagu, hartararen egin dizudan galdera. Markagailua ondo aldago, Johnsonen sarreran markagailua 50 puntuan zeukan Bambitek, eta ez da saskiraketarik egon. Oantxe zuzendu dute, Bai, nik hemen ere begiran ebilen Eurokapeko horrian, eta hor ere berdinketa zegoen, eta horregatik esan dut. Emaitza areta hobea da, lehen aldiz Dominion Bilbao Basket aurretik da markagailuan, eta gainera, araze momentuan lortu duen hori. Eta beto. Ruofek 3koa sartuta, horrela utzi du behin-behineko markagailua, 10 minutu geratzen dira. Eta berena beste ritmo bat izan duela, ez? 3. laurden honek, 25 puntu sartu ditu Bilbao Basketek, 14 eta 13 lehenengoan eta bigarrenean, hau bai, ez? Horrela, hauek bai direla, ez? Baina, kostazaio, ez? 3. laurden horren bigarren zatian irauli du partida, edo behintzat lortu du behingoz erritmoa aurkitzea, orain jarraipena behar du. Forson eseri egin du, eta hor produkzio atletikan beherakada egin du. Baina, Forsonen beharra dauka Ernakek azkeneko 8 minutu begira behar bada. Baloi asko ez ditu eman Bambitek eta opari batzuk eman ditu azkeneko minututan. Morman, hor ospatzen saskiraketaz eguna ez du. Gogoan izan Bilbon lehendabiziko zatian
Eta lehenengo laurdenean bereziki eman zuen ekarpena. Laugarren puntua izan dago. Orain bai markagailo berri duta dago. Mumru, ez du Bogrisekin jokatzeko aukera ikusi, baina Vidmar hor kanpoan falta egiteko arrisku osoa dauka, eta egin du berriro. Problema izugarria da bere taldearentzat, hor kanpoan gelditzen bada, eta hor irakurketa azkarra egiten badezu, ez? Mumbruk egin duen moduan, beti lortzeko aukera izango duzu, zerbait. Normalean Vidmarrek falta egiteko joera handia dauka. Haran oraino irteten den, gaur ere, uste barkatu egin diotela. Ona da aukera, bertans, ez! Eta falta erasoan Bogrisek Vidmarren gainean. Ze garrantzi duten baloi horiek momentu honetan sartzea. Normalean sartu izan ditu, ez? Bilbo Basketek denboraldi guztian zehar, gaur arazoak eta zailtasunak, hala ere, haindikan berdinketa markagailuan, eta guztia airean, ez? Oain jakinin behar dugu, zeinek dituen zalaintz gehiago edo orduritasun gehiago partida aurrera joana da. Slaughter lekua aukitu du, baina gero sartu egin behar da. Edarmitzi minutu bukera iristeko Jana. Dena airean, Bandirman. Bayer sailkatuta, eta bietako talde bat ere sailkatu egingo da, eta oraintxe Janak esan nahi du, irukonekin, Dominio Bilbao Basketekin nahi duela bigarren postu espalin bada, lehenengoa lortu, eta lehenengoa diotze, irabaziz dutan eta deskuidoan, Bayerre galduko balu, lehenengo postua bien artean erabaki beharko litzateke, puntualdearen arabera. Orain hartu oso gutxi begiratu du Janak saskira, ez? Hau izan da, hirugarren jaurtiketa eta 2 sartu ditu irukonegatik. Zauzart hemen, gaur bero dagoen Johnson. Espaldi puntua sartu da bezegoen, eta oraintxe 16garrena eman dio bere taldeari, markagailua berriro berdin duta. Haze urduritasunai, martxa hontan bukaera aldera. Joanekoan, ies egin zuen bukaeran, Banditek, ea gaur kontrakoa gertatzen den. Ruofor sartu da, baina eutsi egin dio Mormanek eta falta ez da barkatu dioten, eta gero falta azkarra egitera jodu Bertansek. Ezko ezagun Bertansena izatea ez da Janarena. Ze biak zeuden jokaldian murgilduta. Eta bio jaso dute desoa aldi berean. Babiena da, baina ez dakit ze aldi berean egin dute. Bat atzetik eta beste albotik. Bertansena. Hobe. Dudari gabe. Momentu hontan, hobeto. Slaughter. Gorsonek atzen hartzen jarraitzen du. Laizter izango da kantxan. Morman. Mumbruk gainditu du. Eta horra behin iritsi ezkero, beso batekin espaldin bada besterekin oso errez erabaki ezake. Ez da agerturain arteetara, 100 minututan azaltzen ari den Morman. Mumbruk ere 3 falta ditu eta oraindik asko gelditzen da, ez? Eta bere aurka ari da jokatzen. Jana, sartu beharrekoa zen hori, Mormanek errebotea jaso du. Eurokap honetako bigarren errebotatzailea da, batez beste 8. Slaughter, Vidmarren pantailari bloke hori baliatuta berriz ere kale, erabakia hartzen saiatu denaren bigarrenez. Azel lanak dauden oraindik. Dudari gabe, Jana, ea hau sartzen duen. Ez da ere. Eta bi antolatzaileak tematuta, Bai, beak ere ikusten du aukera, oain ez dauka, ez? Forson aurrez aurre, eta saiatzen ari da. Baina Raul López sartuko du kantxara Sito Alonsok. Agian atzean behar du Jana, bai. Gero izango du lana, Forsonekin. Ez dago faltari gor. Izkin egin dio Erbelek. Atzeraka joan da eta desorekatu egin da beha bakarrik, ez? 6 minutu terdi, markagailua pilpilean 57 eta 55. Janari atzen emango dio Sito Alonsok, Raul López kantxara. Zenere zuzendaritza behar du Dominionek. Jokoa ondo antolatu. Alegia. Raul López onena behar dugu, momentu enten. Zeri gabe, eta Forson ere kantxan, Hor dira biak, nor baino nor gehiago, bertan zetorri da laguntza ematera, Mumbrurekin jokatu, Erbe laguntzen ari zitzaion, hor ez dauka aurrera egiterik, berriro jokaldi hasi behar, blokeo eskatu dio Erbeli Raulek, baina ies egin du apategoan. Raulek ez, errebotea Simonsen eskuetara. Azkar egin du, iritsi eta alde egin Erbelek. Atxada gehiago behartu den laguntza horretan.
Fortson. Johnsonekin jokatzerik ez, Mormanen gana, eta hor Raulek intentzia hona zen, baina arrisko handia. Ere bai. Normalean albotikan gutxitan lortzen duzu lapurtzea baloia. Hemen niko garbi ikutu duela ere, baina epaileak ez zukan angulo honik ikusteko hori. Eta, bueno, askotan nahi gabe, pitatzen dira horrela. 57 eta 55. Hau, lertza, lezu aldaketa hau, ze 22 segundu eman ditu eserita Bitmarrek. Ez dauter zen kantxan hor. Bogris ere bedize kantxan, agian Bogrisen lana defenditzeko, ez? Bogrisek mina handia egin diolako. Fortson, Raulen aurrean, aurre egin du, Fortson eberak errebote hartu, labur, Bogris ondo, kendu gino baloia, Raul López, gelitu da, saskira behiratu gabe, Mumbrurekin, azientziarekin ari da Mumbru, kanpora zabaldu orain dauka aukera Raulek, ezpa, Morman. Hanak lehen eta orain Raule, sartu berreko biak ziren, Katiatu daude bitaldeak, momentu enten, urritasun izugarria nabaritzen da, eta, berriz ere, hobekuntza egin du Iruko Marratikan, bere porcentaietan Bilbo Basketek, bigarren zati honetan, baina hala ere urruti xamar dago, ez? Iruko Marratik, aurtengo txapelketetan, 6 talde iartitzaile nagusietan sartuta daude, baina portzentai hobeak izan ditu gaur arte Dominionek, Bambitekin alderatuta, eta gaur berriz kontrakoa gertatzen ari da. Bogrisen lana itzela Bitmarren gainean, defentsa ederra, eta hor falta azken momentuan, ez dakite, hainbesterako behar duen Bitmarrek, ze egurra egon behar du, momento betan gehiago. Bai, ikusita gaina ze garrantzia zukan, errebote horrek, nik uste borrokan zebiltzala, ez, horri du jokalari. Akina. Eta, beak ere jaso egin du, baina hemen kiroltasunez ari ziren jokatzen guztiak, nire ikuspuntutik. Ondo hor Bogris, eta lastima hor, gehien makurtu dena esloveniarra izana. Kateatuta geratu dira Erruel eta Bitmar, eta ere ala epaile txekiarra tartean sartu behar. Berrogeita hamazazpi eta 55. Bitmar ez da proposena, 4 metro eta 60 zentimetroko marratik. EITB. Ena biziko biak baino zutu sartuko. Agian no indikan nekatu gabe zegoelako. Buruz bidea dauka, mutik honek. Bai. Marra hartatik. Hasieratik. Oso gazte. Betidani. Oso gazte ari da saskiboli profesionalean. Zazpitik 2 baino ez ditu sartu. Bogrisak hartu aldaratzea. Puntu urritasuna dauka, laurden honek, 7 eta 3ko partziala. Mumbru, hor ikusi durruo. Johnson gainean, esku batez. Oja jokoa. Oso ondo moldatzen da beko zutonean, eta, orain arte egindako jokaldi guztietan zerbait lortutu, ez, hain gertutik. 4 minutu terdi pasatxo, markeraioa berrinduta. Bayerren aurka 2 puntugatik galdu zuen azken aldera, Bambite. Gertatuko alda hori, Dominion horregon da, ikusiko dugu, Fortson. Horre zinezkoa zuen, Bitmarrekin jokatzea, ze defentsa ondo itzita zegoen, aurreratzeko erasoan ari da Dominion Bilbao Basket, 3. Bitan egon daurretik, eta markeraio alde izan du, aurreko laurdenaren bukaeran, eta 3. azken laurden honetako hasieran, esan nahi nuen. Bogris, ondo mugituta da baloi hori. Ez, oker. Ikustezan, irten netika. Hau zerra, entrenatu ez izanaren ondorioa? Nik uste ez, normalean porzentai hobea balortzen ditu, baina gaur, ez dakit, urduritasuna den edo zer, baina zailtasun izugarria ikusten dizkio Iruko Marratiko. 4 minutu geratzen dira, markagailua berritu dago Bandirman. Saskibaloia talde lana da, eta talde lanean oinarritzen saiatzen ari da garaipena eskuratzeko Dominion Bilbao Basket, partidu hasieran protagonistak gutxi, ze iraunkor bat bai egon da, Bogris, hasi eta orain arte behintzat, eta hortxe ikusten ari zarete, berriz ere kantxara datu horre Greziarra, eta hor dira zenbakiak, 12 puntu eta 10 errebote, eta uste 4 asistentzia ere bai, ezta? Bai, bea da, baloratuena, eta erakusten ari da, ez, jokalari fidagarria dela. Hori da, 12 puntu, 10 errebote eta 4 asistentzia. Beste 6, emango balitu, Fortsonen pare, jarriko litzateke. Markagailua berdinduta, azken 4 minutuak, Fortson. Aldaketarik ez du egin Ernakek, lehengo bosteko berarekin, baita
Bostekorrekin jarraitzen du kantxan Dominion Bilbao Basketek. Ruofen bultzaka da bigarren zati honetan ere azpimarratu beharra dagoz, bertan startek agertu da eta Ruofek gehiago mandu bigarren zatian. Bai, bertasek ez askorik ez du erakutsi, ez? Agian barruan jokatzeko aukera izan ditu, ez? Bigarren zati honetan, baina, bueno, Ruofek ere bere lana nahiko ondo ari da betetzen, ez? Hor Johnsonen aurka beko zutenean. Raule orain eman behar du defentsan bereziki, Forson gelditzen, Janak bere atxeen hartu dezan eta azkeneko 2-3 minututan sartu dadin berriro kantxara. Altzion lekurik hortikan pasatzeko. Eski hori galetu behar nizun. Hor geratu da batean Raul. Muermanekin nik uste dut. Eta iritsi gabe zeuen, horrendikan jarri gabe zeukan blokeoa, Bai, nik uste dut Muermanen eskuin oinarekin egin duela, ez? Estropozo hor eta horregatik hori den. Bueno, kontua kontu 3. falta, adirazi dute Raul Lopezi. Kitorekin izketan. Eta bien bitartean, jaurtiketak izango ditu gizon honek. Gaude erabakigarri. Zuertatzen ari den antolatzailea. Forson jauna. Alabamakoa berau. Alabamako berotik iaz, Errusiako oztera egin zuen Saratozera. Euro Challengeen nabarmendu eta aurten berriz Turkiako ligan da. Aurretik ipini du Bambit. 3 minutu terdi, Ruof. Erbel, zabali dago Raul. Hor ez dauka aurrera egiterik, ondo egin du, berriz ere bestaldera eginez. Ruofek ardura, ez, erreboterik ez zegoen hor. Erabakia. Bai, berriz ere ikusten ari gara, ez? 3 minutuko partida gelditzen dela eta azaldu da. Bara, nola zigortu duen aurreko akatxori, Bambitek. Kasu honetan, Adrian Mormanek. 5 puntu goiti Bambit, 3 minutu eta 4 segundo, eta utxartea eskatu behar derrigorrez, Sito Alonsok, zehoran bai, hemendik aurrerako saskiratzeak eta akatsak garrantzitsuak izango dira. Azken txampan gaudelako. Oain asmatu inber, ez? Jaurtiketa horietan, hemen ikusi dugu Muerman, ez? Orain arte ez askorik egin gabe, baina begira, ez? Jaurtiketa egiteko aukera izan du bakarti xamar, berandu iritsi da laguntza. Eta 3ko lehenengoa du. Bai, garrantzi handikoa lortuko baina jaurtiketa honetan. Makabi eta Nizlinen arteko partida oso berri dut hau da. Horre, garaileak urrengo faserako txartela lortuko du ber. Zaragoza eta Solnoikiren arteko norgehiagokan ere Zaragoza garaipena behar du, galtu ezkero ere, esan dugu, laguntza batekin salkatuta legokeela. Horain bai, geratzen den tarte honetan, burua erabili ez ezik. Lehortea Bilbao Basketek azkeneko laurren notan, 5 puntu bakarrik dara maza. Oain bai. Erakutsi behar duela orain, erakusterik daukan guztia. Bai, jokalari ausartak orain dauke, ez? Momentu aproposa. Erakusteko, ez? Bere doaio berenak. Bosteko horretan ez dago aldaketarik, Bai, Jana dago hor. Eta bertaz. Barkatu, Raulek jarraitzen du barkatu, Jana gautian eserita dago, baina bertan zitzuli da Ruofen ezten horrez eta baita Ale Suarez ere. Aldaketa gode bai. Aurreratu da Morman. Pase txarra zen. Baloi gehi galdu ditu, ez? Eta batzuk izan dira gainez lelo xamarrak, ez? Norbeak galdutakoak. Norman. Mehatxu egin, bote amaterakoan. Baloia ezin kontrolatu. Ea, Munbru, bertaz, Munbru dauka aukera orain, zuzena da, ezpa. Irtemen bezala barrura zijoalakoan. Bai, normalean sartzen dituen jaurtiketak izaten dira, Hor da mudira Bertans eta Munbruz normalean sartzen dituzten aukera dira. Forson, Johnson, Forsoni eman, etik galen ere asmatu du. Hau ez. Baina, baloiatzera Mormanek eta berriro jabetza. Bai, eta baina erlojakin, jokatzen, luze berriz ere jabetza guztia gortu arte. Bayerren aurka ere horrela egun ziren azken txampan, eta gero kosta izitzaien partio bere ganatzea, baina Forson, Johnson, Forson. Bai, bi hauek ari erabakitzen, kanpo kaldetik. Tipi eta zapetarrak.
Zoritxarrez. 74 eta 57. Momentu erabakigarrienetan agertu dira biak ala biak. Orain arte. Forsonek eman du asko gainera hirugarren laurdenaren hasieran, partiden hasieran aldiz Johnsonek. Eta orain, minutu bero hauetan, atzerritarrak zergatik diren erakusten ari dira. Ardura hartzekotan badaudela, hain zuzen ere. Eta horri gehitzen badugu, Morman ere agertzen dela pixkanaka, Banbiten indarguneak aktibatuta daude eta Dominion Bilbao Basketen ez dugu talde lan hori erabat ikusten. Ez, hor utxune batzuk nabaritzen dira gaurko partidan, ez? Lehen aipatu duzu, Norman azaldu dela, egia da, bea dela, saskiratzaile berena talde honetan, ez? Normalean, baina gaur nahiko ondo eutsita zeukan Sito Alonsoren defensak, baino garrantzi handien momentutan azaltzen den jokalaria da, eta dagoeneko hiruko berezi bat lortzeko aukera izan du. Bueno, gaur aurreko partidatan 9 baliabiderekin jokatzen baldin badu Ernakek, gaur 7-8 gehienez, Getxinek oso gutxi jokatu du, eta zer esanik ez Gildirinek. Eta Karmaikelek ere rotazioan sartu du, ez? Hor leheneko zatian 11 minutu tardi jokatu ditu, baina bestela nahiko garbi dauka zeinekin jokatu, ez? Bost gizonen zutabe nagusi horrekin eta kantxa txiki honetan ematen du den alde daukala Banbitek minutu eta 58 segunduren faltan. Hala ere, denbora da oraindik. Bai, 2 minutu dira eta presaren presa jokatu beharrean dago. Simonsen falta argia. Propean jasu du, bai, hor aztetik antzetorren defensan eta Munbru iskin egiteko besoak erabili ditu. Zuen espero hori. Zazpi puntuko tartea, Bogris Ana irten da dagoneko kantxara. Teneko 2 minutu hauek jokatzeko. Bertans, ez. Gaur ere ez. Ez dago. Hiruko marratikan, problema izugarria izan ditu hasieratikan Bilbao Basketek. Minutu eta 29 segundo. Banbitek urrengo erasoan asmatzen badu, partidu erdia poltsikoan dauka, Bai, eta hala ere nik uste dut... Forsonek ez du horre... Traba gehiagorin gai, bukaeran eta zuzenean jo du, partidua erdi erabakita ustera Banbiten alde. Nahi bezala gainaz, Lehengoaren buelta nahi zuen hemen Simonsek eman Munbruri, heltzen jarraitu du. Bueno, partidaren adibide izan dago, ez? Nahiko garbi defensa gogorra Munbruren gainean, hasiera-hasieratik eta lehen aipatu duzu. Bai bat, bestea, hirugarrena, defenditzaile asko izan ditu bere aurka, eta Bertansek ere beste hainbeste. 76 eta 57, puntu gutxi etxean, etxetik kanpora irabazteko Suarez, ez. Forzone ikutu baloia, Bertanse jaso, Janari eman, Besaren presaz jokatu beharraian orain Dominion Bilbao Basket, hori badaki Banbiten defentsa, gartara eskutzen ari dira Jana aurkitu du Suarez, ez da ere, azken minutuan sartu garenez. Bai, aldea momentu honetan ia ezinezkoa da, ez? Mirari bat, Banbitek galdu beharko luke partida momentu honetan eta ez dirudi, ez? Lan hortarako prest daudenik, Forsonek ere nahi dulako kostatzaile falta egitea, Sito eskatzen ari zen falta egitea, jokua, hau da, berriz ere baloia eskuratzeko, segundua zeudelako eta hor garbi dago, buru gutxi dagoela momentu honetan. Oso nekatuta, ez? Behin ikusita ezintasuna azkeneko txampan. Oso nekatuta ikusten dugu taldea. Gaur erritmorik lortu zinek partidaren hasieratik. Kurni Forsonek jarraitzen du bere lana burutzen. Bikaina, Hirukoitzetan ez du bukatuko, baina zenbakiak hor daude. 23 puntu. Eztanda hundiarekin hasi zuen aurten Eurokapeko txangoa talde honekin, lehenengo jardunaldian onena izanik, bigarren jokalari onena izan da, eta ara nola bukatuko duen, gaur, bera izan delako protagonista nagusinetakoa, Banbiten emaitze honetan. 59. puntua Dominionek, berriz ere falta azkarra egin dute Sitorenek, baina 34 segundo geratzen dira.
Zati jaurtik eta izango ditu Slaughterrek. Bai, zerbait aurkitu berko dulako, ez? Baino ikusita zenbakiak lortzen ari den, ez? Erasoko joko hortan Bilbao Basketek, ez dirudi posible izango derik, ez? Momentu enten disfrutatzen ikusten dugu, bai Banbit eta bere zalea. Batuaren muturrekoa dira hauek, Etxetik kanpora 7-7 garaiten, 8. behar, eta ara ze gertatuko den. Ezin. Hori da. Ez du zorioneko norgehiagoka izango beraz Dominion Bilbao Basketek. Minutu erdia baino ez, bukera izteko, Jana. Urrutitik, bueno, taula lagunduta, 70 eta 73. Faltan bidez, gelditu behar jokaldiak. Baina, lehen ari zen hori azpimarratzen Albot Isito. Burua tentu izan behar da bukatu arte. Bai, noski baietz. Sekula espirak izu. Ikusita gainaz nolako denboraldia egin duen, ez? Eurokapean, orain arte Bilbao Basketek oain ezin du, ez? Burua makurtu, bukatu arte. Agarren laurdeneko emaitza da hori, 30. Zeneko minututan etorri da erabateko beherakada. Batetik sartu berreko saskiraketak ez ditulako gauzatu Dominionek. Azte baloia galdu duten orain ere. Eta hau zenbat bide errepikatu den. Bai. Partian zehar zenbaki hau 19 dagoeneko. Geitxo. Bai. Lehen 20 bailoi galdu dut hortan ibiltzen denak. Normalean partidua galdu ingo du. Dena den galdu, ez du galduko, portzentaietan dagoen desoreka aztertzen hasi ezkero. Jaurtik eta libretakoa izan ezik, beste guztian Dominion atzetik egon da. Bai, jaurtik eta libreak bost bakarrik eta denak lehenengo zatian. Horregatik, produzio aldetik ere ikusi dugu. 3,0 egin ezkio hain besteko saiakera, ezer guztio guztien duzuela, faltan bidez. Eta hori hasieratik ikusi dugu, zuzendu behar zuela. Ez du, hobekuntzarik egin, ez porcentaietan eta 3,0 eta ez produzio aldetikan eta hortxe agurtu dira, ez Dominio Bilbao Basketen aukera. Janaren azkeneko saiakera, hau bai, 2 segundo bat, bukatu da norgehiagoka eta bukatu da zoritxarrez Dominion Bilbao Basketen txangoa aurtengo Eurocup honetan. Aurreko 7 partidak Etxetik kanpora irabazi eta gero, irabaztea behartzunean kale egin du, 73 eta 75, horrek ez du esan nahi, zeukane guztia ematerik izan ez duenik, ze aurkaria ere zerbaiterako dago, eta Banbitek honen beste Josean, beste koska handi bat izango du hurrengo fasean, Milanen kantxan jokatu beharko dulako, eta bigarren postuan Banbi zelkatu balin bada, lehen postuan bukatu duen Bayerrek, hurrengo fasean, Alba Berlin izango du aurkari. Ezer gaitzerik? Bueno, soin ezkeo gertatu den, ez? Ligaxka laburrontan azpimarratzeko Banbitek 2 partiak irabazi dizkiola, ez? Dominion Bilbao Basketik, eta hori gertatu ezkero, begira, ze gertatu zaion, orain arte Valentziari eta ze behartuta iristen den. Bea ere, orduan, Banbitek erakutsi du, Bilbao Basket baino hobeagoa izan dela, ez? 2 partida hauetan, eta ikusita gaina ze gertatu den gaurko partidan, txalotzeko partida proposatu du gaur Ernaken taldeak. Eta bide batez, Eurocup honetan, erresa dirudina, ez da erresa. Ez, oso zaila bihurtzen da askotan. Ez bakarrik Bilbao Basketentzat, baizik talde handi batuentzat ere berdina. Hor dago Valentziaren kasua, eta Valentzia ikusiko nola egokitzen den, ze kanpoan gelditzeko arrisko handia dauka. Nola nahi ere, aurrera egin duten talde batuen izena kontuan hartuta, aurtengo Eurocup honek daukane maila, ez da ez makala, kementxua baizik. Hor da, partidu honetako hainbat jokaldiren errepikaldia, Banbit garaie 73 eta 75, eta beraz ikusi egin behar datorren urtean berriro Europan ikusiko dugun Dominion Bilbao Basket, baina behintzat, arratsalde politiak gozarazteko eman dizkigu, eta gaurkoa berriz
krudel xamarra izan da, Bai, baina hala ere aipatu behar dugu, ez? Duintasun handiarekin jokatu duela, urtengo Eurocup Dominion Bilbao Basketek eta txalotzeko denboraldia jokatu duela, orain arte, ez? Kontuan izan behar dugu, gaina ze mugatu egisten ari den, ez? Fisiko aldetikan lesioak direla, jokalari batzuk zalantzan, kilikolo, eta ikusi ezkero, ez? Nola hasi zuen denboraldia eta nola ari den iristen momentu ontara, zailtasun izugarria ditu eta hala ere hortxe izan da, ez? Partida irabazteko bere aukerak ere izan ditu, hori ez da gertatu, ez ditu asmatu, ez? Hiruko horiek eta horregatik gelditu da kanpoan. Besterik ez, hausi izan da aurtengo Eurocup honek, guri dagokionez eman duena, zu segi gozaten Euroligarekin, eta gu gaurko saiatuko naiz. Bagoaz, agur hoxean. Bai, agur. Zoi ere agur.